Kermanen eskularruak. Lastima eguraldia, Salbat. Guztia prest geneukan piknika egiteko, baina denetik ekarri dugu. Bazkaria, oiala, edalontziak, baina plastikozkoak. Kristalezkoak oso auskorrak dira eta... Gainera, txoko ederrak dituzue Baionan piknika egiteko. Baina euria hasi da eta... Bai, lastima, zinez baina ongi bazkalduko dugu, ez? Ondjoak ere kagi ditut, ni haurek bildurik. Ontxoak, espero dut hilkorrak ez izatea. Kerman, mesedez. Ere, egarri naiz balduzu zerbait edateko. Noski, zabalduko didazu nire freskagarri bat, eskularru hauekin ez naiz moldatzen eta. Kenitzazu ba, zergatik dituzu eskutan, ez duzu horiekin bazkalduko? Bai, lasai, moldatuko naiz, eskularru hauek oso erosoak dira. Eta bazkaltzeko bitartean eskutan atxikiko dituzu? Ero altzara, kenitzazu segiduan. Eskularruak kendu? Ez, ezin ditut kendu. Gaur ez behintzat, gaurko eguna erabaki horra izango da. Eta zergatik ba, ez dut deus ulertzen. Labeko eskularruak dituzu eta hemen ez dugula berik. Salbat, hobe da eskularruak jantzita egotea. Baditut nire arrazoiak. Kendu horiek. Ene? Esan dizut ba, nire arrazoiak nituela. Ez nahasi, kor eta garri atzizkiak. Ekintzaren agentea edo eragilea adierazteko oroar garri erabiliko dugu. Beraz, okerrak dira, ondjo hilkorrak erosi ditut, eta gaur egun erabaki horra da erako esaldiak. Horien lekuan, ondjo hilgarriak erosi ditut, eta gaur egun erabakigarria da esango dugu. Kerman, zergatik dituzu azazkal horiek tindatuta. Ken ezazumago hori ba? Oso itxusia da, ezta? Banengoen bani, aurten modan dago azazkala kolore ilunetan margotzea. Ez ilunak, ez eta argiak. Ken ezazumago hori gizon? Ez, hori ezin dut egin. Kafea ere ekarri dut. Atzorako... Prestatu nuen, baina ez nuen edan. Ona egongo da oraindik ere. Ez gaiez aldatu. Gaidazu zergatik ezin dituzun azazkal horiek garbitu. Ba, garbitzen baditut ez naiz lotxatuko. Eta lotxatzen ez bana ez eskularruak kentzeko tentazioa edukiko dut. Baina lasai, margo hau berehala kentzen da. Ez da betirako. Eta zergatik atxikitzen dituzu, ba, eskularru horiek. Ba, azazkalak margotuta ditudala ez ikusteko, baina ez zirako. Arazoa konponduta. Zer arazo eta zer ondorio. Ez dut oraindik ulertu zergatik dituzun azazkala horiek tindaturik. Eskularruak kentzeko tentaziorik ez izateko, lehen ere esan dizut. Ezin liteke. Atzorako, etzirako, betirako eta halako formak baino egokiago jotzen dira, ko hutsa dutenak. Beraz, atzoko, etziko eta betiko esango dugu. Hartu kafetxo bat, Salbat. Ez dut kaferik nahi, Milaiskar. Zergatik hartzoko egin nuelako? Ez nuen uste horren fina zinenik. Agian ez dago horren goxoa, baina ez zaitu hilko. Ez da kafe hilgarria. Ez da hori kontua, nazkatu nauzu zure tontakeriekin. Eskularruen kontuagatik asarratu zara? Lasai, gizona, esan dizut ba, nik gustura nago, oso erosoak dira. Bai, biztan da. Eta oso ongi moldatzen zara. Tira, erosoak ere ez dira, baina eskularruak ez dira betiko. Hala espero dut, egun batez beharko dituzu garbitu eta martxa horretan osoki zikinduko dituzu. Hitz ematen dizut, Salbat, 2 egun barru kenduko ditut, etziko akabo arazoa. Baina gaurko eguna erabakigarria da. Salbat, zabaldu mesedez azeituna potoa. Ez dut zabalduko. Eskulagoak atera, azazkala garbitu eta zabalduko duzu zuk. Ondo da, baina azazkalak ezin ditut orain garbitu.
Egintuarekin, Ezinezkoa, azazkalak ez jateko margo berezia da, eta oso zapore txarra dauka. Esango nuke, hilgarria dela. Hori zen kontua ba, azazkalak ez jatea. Bai, zer izango zen bestela, nahikoa luzatzea lortu dut jada. Etziko listo. Esan dizut lehen ere? ezin liteke. Ezin liteke. Azazkalak margotuta agertu zaigu gaurko saioan gure lagun xelebrea. Lehen zatian, ontxo hilkorrak erosi ditut, eta gaur egun erabaki horra da, erako esaldiak ez direla zuzenak ikusi dugu. Horien lekuan, ontxo hilgarriak erosi ditut, gaur egun erabakigarria da eta tankerakoak erabiliko ditugu. Bestalde, atzorako, etzirako, betirako eta halako moldeak baztertu egin ditugu. Horien lekuan, hobe da, atzoko, etziko, betiko eta tankerakoak erabiltzea. Hauxe gaurko saioa lagunok, zuek badakizue ezta? Honekin edo harekin, baina egin.